telebistan lan egiteko, ondo zaindu behar da, artxiboa. Eta zuk esan duzu zure burua ikustea, ez zaizula gehiegi gustatzen, leku egokira, etorri zara. Gurekin da, Jon Garate. Kaixo, Jon? Arratsaldeon. Zuri ere txalo kasi gara, Bueno, zemos Jon ondo? Oso, ondo, oin arte bai bentsat. Ez zaizu gustatzen zure burua ikustea? Ez larrei. Jesus, maninator ETV-ko artxiboakin, aipatu dezue, Patria ez du ETV-ekin, orduan, nahi ez ditu balio. Altsasu aipatu dezue, hori gaur estrenatukoa, orduan oindik irudirik ez dekat. Orduan zer? Zaintasuna... Bai, zaintasuna. Zaintasunak egon dia, baina ez. Aurkitu ditugu, ze Jon, zuk beste gauza batzuk ere dituzu ETV-en. Eta zu oso profesionala zara. Claro, artxibo jauna. Ez dut zu, alperri gira zitutela medaiak. Zer gertatzen da, Jon? Ez, ontxetorri zait zerbait guzti zahaztuta neukala. Ja, larritzen hasita? Ez bereziki, baina bai, pixkat. Ez dakit ikusia, nola, eskoak burura eman ditu. Bai. Bueno, a ber, asmatu dugu, no ez. Gaurko bideoak urte hauetako dira, begira. Bueno, ez gozaina atzera ere, ez da? Ez da Oski, ez dago asko Nik gaztea irateri. nahi zondio. 2019, 2013 eta 2011ko irudik. Lasaitu hartu duzu, Jon. Beste zerbait dago, ez deten aurkitu. Ez dakit, aztuta dakat. Bueno, gau bukaeran galdetuko izut. Hori, krik. Hasiko gea, atzetik hasiko gea. 2019, vale? Lehen urteko irudikin hasiko gea, iesaldia. Vale? Iesaldia, esan behar da, ni bere garaien gaizki bilin nintzen, eta aurten, duela aste gutxi ikuset iesaldia, eta asko gustatu zitzaian. Orduan, berandu, baina oso ondo hemendik, iesaldia zorionak. Eta bertako irudi batzuk ikusiko ditu orain, bale? Ze Jon, zu bertan preso komuna zinen, presoaren papera egin zenun, eta hoixo batuko dugu. Lehen urten, Jon, preso paperen. Beti. Mertxe, ze sorpresa. Banekienik, ez zera nire etxeko inor izango. Enaute maite zulo honetan etortzeko beste. Zer moduz neba? Zondo hartutara joan da oraingoan golfo txerri hori. Baina ez dakizu ezer. Ez daukat estudio asko, baina hortik eta zer ez jakitera. Diego ez dago kanpoan. Ez da hemendik irten. Iesaldi simulakroa egin zuten, baina barruan ezkutatu ziren. Gero tunela zulatu eta bertatik benetan irteteko. Hori da hori krak puska zure neba. Krak puska. Krak puska. Zerbait ezateko? Oso esperientzia politxe izan zara, eta Mirenekin lehenengo aldiz lanian, gero hartzasun elkarrekin indogu sekuentzia ugari. Eta hola, maiztasun batekin lehenengo aldiz ETV-en lana ineban zera izan zen, Patria inostian. Eta placer bat izan zara parte hartzia, eta oso lagun oso onak eraman ditutela hain egun gutxi inarren. Eta iesaldian preso, Patrian bide beretik, altsasun auskalo, kartzelan ez zauden seriren bat edo zerbait egin beharko duzu, ezta? Bai, horretik komedia. Komedia, ezta? Horretik komedia. Ose, orain arte komeria izan da, Hori, ezta? komedia gehurtzen dugu, bai. Egisa da, ditut hiru telesail eta hiruretan... Barruan. Gero suporatzen dut, etarako zuela beste bat hor ez negoela kartzelan. Suporatzen dut. Espero dut. Ikasillatuta ez egoteko. Mesedez, urrengua gartzelan, nire pertsonaia gartzelera ez hartzeko. Hurrengoa. Uste badakitela nundizoa zen, Jon, eta denbore galdu gabe, horta jongo geha, bale? Ara, Bai. profesionala, oso profesionala. Bai, eskatuta nik eman. bai, 2013 garren urtea atza ingo deu, Goenkale esan, esaten izinena. Bai. Goenkalen Jon zuatera bitzinen kapitulo baten. Deikua. Artxibo jaunak aurkitu indu. 3.708 kapitulo zian Goenkalen. Ezkeneko temporada okerrez banago. Hogei garrena. Hogei edo bai, Hogei garrena. Eta 2013 izan zen, hogei garren urte urrena ospatzeko, TV movie antzeko batzuk, atal berezi batzuk egin zian, zuatera zinean, kapitulo baten, zerrailagile paperean, zerrajerua, beste baten ni lapur paperean. Hor utziko du, temporada berdina. Igual urrengo labur metraia elkarrekin. Bai, bueno, gaur zure irudik ekarriko ditut. Ikusiko dugu, Jon zerrailagile paperean, baina, bueno, pixka, konversazioa pixka berotu intzan, nahi edar nedokin, esterrekin. Bai, larrei.
Ez dut ulertzen nola ez du dituden giltzak barruan. Ai, ama. Ez begiratu, favorez. Ez duzu atea bera bota beharko, ez da? Ah, listo? Zu bai, fenomenoa? Hain azkar irekitzen duzu dena? 60 euro. Irteera eta atea irekitzea. Zuk ez daukazu preziorik. Eskerrik asko. Zuri? Izango da zerrajeroari propina eman dion bakarra. Zortekoa ni? Jaso nebala. Gero nari ikusi xoxi, baina, bai. Xabi, ni kontatuko izuet, kontua da Ester etzala etxean jabia. Orduan, etxean naizun zahartu eta hona izan behi pelota egiten, zei kastakeritan izan. Ara ez kontau, baina. A ber, kasi pentsatu horren, hori goenkaleko trama. Bai, nik azeran irakurri nanian beste gauza, pentsanean ze hori danenekin. Eta, bai. Goenkale dago edo zer dago? Ze noa atorri nahiz. Bai, horre azken aurreko temporada esan duzu, ez? Hori, ni agertu eta goenkale, goiti bera, jazta. Ez, 20 ondo juntzan, urrengoak izorratu zen. Zu egon zinana, ez da? Bai, konkondik genuen. Bion ondo. Eta ben gatoz ja azkeneko bideoak ingoaz, 2011. Goenkale baino lehenengo zuzein zenun? Aktore mugan ez. Ez. Vale, jazta, badakit. Zein zenun? Mingaina luze, ez? Mingain luze, aurkitu dugu. 2011an izan zen. Esan behar da, Jon, goenkalen bezala, hemen kapitulo bat intzen hon. Egun baten jun, da urruneko unen kalea. Neikua, dastatzeko. Larrei bestela enpatxa, orduan, eta kapitulo bat eta... Ikusleari ez da naskatu behar. Ez, hori da. Gogoratuko dugu. Bai, venga. 2011an zenbat urte zenituen? Galdera hona, bederatzi gutxio. Hori baino, hogeta... Iru, Jesus. Bai, ez da izan mazkaten den momentuan. Hogeta iru. Oin ez dakigu, gara jartan 23. Gaztetxo bat, oso gaztea. Gaztetxo bat, Jon, Milu zen. Zer egin zizuten, matematika galderaren bat, hola? Oso naiz matematiketan, baina hori urduri jarri naiz. Baina beti asmatzen dut matematika. Ba, etzi matematikain. Jon, 23 urteekin, Milu zen. Bueno, Jon eta Iker, ongi etorri, Bergaratik bat, Arrasatetik bestean. Nondik, Jon? Osintxutik. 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 Eta ze afizio dituzu, Horretaz gain? Neti pixkat, eskubaloia, antzerkixa, kirola orokorrian. Arragoa da? Araba. Nafarroa, Arragoa. Eta 3 hauetako zeinetan hasi zan korrika. Lapurdi. Araban, hau bai, Trebinun. Zein ez du mugakide Nafarroak? Bizkaia. Oso ondo. Bueno, Jon, zeitzazuzuk Kanarietan horren bestaldiz? Bueno, bai, txangua eta playa eta... Eta nongo da itxe? Las Palmas. Eta arazote zarie? Bai, bueno, azkenen gurtitaren ez ju, baina... Mucho bat eta beti arte! Ondo bizi! Suerte! Tira, eskerrik asko eta agur, ez da? Bai, gero arte. Danak kale ez nahan baingo, ez? Danak kale jarretu. Bi kale eta bat asmatu. Bai, bueno. Kalea jun bat zinaten, askoz gehiago. Oso gaztian itzan, nik uste toketa iru ez, nik uste temeretzi. Lehenbizi egintzen nuen kale... Lehenbizi egintzen nuen kale eta gero goen kale. Ez? Hor joan zen. Bai. Eta gero altza. Bueno, ala ere, beti esaten den bezala, ondo pasatu zenuen, polita izan zen esperientzia. Ez, garrantzitsua parte hartzea da, eta ezin da, bestea, hortara junginan, parte hartzera. Hori izan zen apostu bat, Iker nire lankide hoiakin, orduko lankideakin, apustu bat izan zen parranda baten, eta miluzera bai, eta joan inbiar. Bueno, eta esan zenuten osintxukoa zinela esan zen. Hori beti, osintxukoa da, oso autoktonoa. Hortxe, gatua, zenek esan behartzizun hortik gero 9 urtera, programa batera etorri Patria ez tegi zer, da artxibo jaunak aterako zizunik. Guztiz astuta negoen horrena, guztiz. Bai. Batean etorri jaton eta, ostra, irudiak guztiz astuta. Gogoratzeko beti hemen, ez da, Jon? Oske, hortako daude. Zu izan zinen Milu zen? Milu zen ez, hor gazte harrapatu zian. Gazte. Konkursatzen indik ez? Neri bai, gazte, nik orduan emeretzi edo. Jakintasun ugari. Jon Garate, eskerrik asko. Guei. Ale! Aio, Garate. Eskerrik asko. Ondo. Ze sorpresak,